San Sebastián, 19 de enero. La ikurriña es izada en el balcón del ayuntamiento por primera vez desde hace casi 40 años. yo eta. Gaur eguado folio izan San Antonio. No se bata. Esa se lo que se ronda. Aipa. Zaran esklabo, historia hauek ulertzen nahikoa erreza dago. Nahikoa erreza dago, geroz eta errazago. Sakabita landa kanda, berriatu ara joan da. Zabi bazala medillo txapelokerrak demanda. Txapelokerrak demanda, gorri horia entzan da. Naiz eta hotxa ozendu, ez jokerri zuzendu, ikurriñak kendu arte zuten festa baimendu.